ze gaur egun zatik eguzkin eta ba, goro izten artean zabar, ba, omen daude egundoko, ez da nire guztin berta, baina Alemanian adibidez edo estatu batuetan sekulako gatazka, ekolo izten artean, mate batetik fundia, edo fundamentalista, ditzen dute, Alemanian, eta gero realoak, realista, fundia dira, dira urtzalea, eta desazkundearen aldekoa, eta gero realoak dira reformista, eta garapen iraunkorraren aldekoak, eta horren artean hozila da bizarra. Eta dituzten, zen metafora erabiltzen dituzten fundie, gaitzesteko realo. Zer dute, joe, biztan da, eta zer nahi dugu egin gure zintzizazioaren inora, joan nahi dugu, ba, zarte, horrekatu, laza, egaldezain zoriontzu batera, eta bat, eta biztan da, martxa honekin, batez ere India eta China arte baldin badira ba, kontsumoan gu bezala gure martxan eta bar ba, ezin diogula eutzi ez? Eta realiste dugu lukete bertatik elburua da emagun Paris Donosti dik abiatzen gara gizarte politara Paris abiatzen gara autos eta ikusten dugu demora guztian Madrid, Madrid, Madrid letreroetan. Zer egiten duzu? Fundiak ez dute realo egiten dutena da balastatu apur bat, frenatu, astiro goa joan, baina batena da ziagoa da parezera, edo beste metafora bat da bainerarena. Urez betetzen ari da. Eta fundien ustez gainezka ingo du urak, estanda, ure izatea, eta realo egite dutena da bastakik belakiak hartu edo paperak eta apurrak xukatu eta egin behar dena da edo kamila itzi edo taboiak du ez dela hau da doa ez, eta hau da ez dakit niko horretzen dituen ez da baina horretzen ez irunen ba, sortu zutenean laiza eta hartu zuten zikustenean ez da nada digo, horrela, mugari lotutako eta postuak ez, eta nabezke ditzen da uneko goita bostera, uneko goita amat, ara ere, bueno, alardea zen gai nagusi bakarra aukeskundetan, ondala aukeskundetan azabarez, ba, han, ez gara hartzalean, ez da bai. Egin da zuten, ba, hori, plataforma bat, garraio plataforma bat, baina, edemu hartan, bazegoen, igaraba bikote bat, nutria bakarra Europa. Eta urazzen plataforma ipini ziteke gara bakarra, antza. Eta orduan euroskikoak eta labekoak ba, pelikan, no da, labekoek ezaten duten jarela, puta, nintu zaten duz pojone. Zer, behar dugu lana, gizakientza. Humanista ziren, zentzu horretan. Eta eguzkiko lezatuz behar jode, babestu behar dugu, ekostera, ez dugu izan behar hain antropozentristak, bale, langabezia dago, baina animaliek eskubida dago zate, eta bat, ez? Hori zen ez da bai da, eta, ba, bueno, arteri da horrako kontuetak artea, ez? Etzatuko dute, duke entzia behi gaur egun horrako ez da bai den inguruan, baina, bueno, nik ikusten, nahi nahiko, zentzuna, ia, beti bezala, ez? Nahiko zentzuna eta zuhurra eta moderatu ez da dira, baina ideei gaukienez nik uste dut egon golizatek gara gehiago garapen iraunkorraren alden desazkundaren alde bat. Ez da gide, guan gehi izatea. Baina bai, dena dela, bueno, anira. Animaliekiko errukia biztan da oso gaztetatik sentitu izan zuela, berak aizaz bestaldetiken bosgarren atalean kontatzen du nola txikitan, txikitan maika bat horrekin atakin egin zuen ba, Belgikako lenguzuak etorri eta joan ziren igeldora eta han igeldon ba, kontularra Suitzar Estera, Mendia,
txokolatea boladoekin, oso egun polita pasatzera zioazen. Esaten du, ba, lenguztuakan tximinoekin zeuden bitartean, tximinoen kaioletan, hola, entreterituta, Bartolo eta Txita, ba, bera zaiatu zela uxo bat harrapatzen, oso polita birutu zitezkion, oso ikori batean, eta urbildu zen, eta uxoak, ies, eta duan bere aita, ipini zizkion ale batzuk eskuan, eta usak urbildu zitezkion, eta mokoka jan alea, ez? Eta horrek, sekulako posa eragin zidon, oso biz, txikiak zuaren posa. Dena da, unartan bertan, gero urbildu zen lenguzuen gana, eta lenguzuak ari ziren, bari, Bartolo eta Txita sirikatzen, eta Bartolo bari hartzen zituen horako kakahueta zagak eta kakamokordak eta hori, eta botatzen zizkien horra, azer. Guzti askizkan, mosta. Pero, Ursula hartzaren kaiola kaiola ziren. Ursula hartza, ejemplar, capturado por el glorioso ejército en la campaña asturiana. Azegoen, era akitu horrela, kiratza zerion, ja, azerrerik ere zeukan, jota, alde batetik bestera, kaiolan, eta hori ikusita ja, azizen, ziarri sentitzen barruan horrelako gorroto bat, elduen gana. Nola posible, ez? Zer da? Baina, okerrena etzen hori izan. Okerrena izan zen, gaitak, kontatu zion, han txubilo, parago tontor bat, txubilo eta baserri bat, muik. Eta kontatu zion, han bazutela asto bat, zartu egin zen, eta etzekiten zer egin, astoarekin, hilgatzuten. Eta han badaude horrelako labar batzu morea, eta da nahi zuten izan zen, ba, zapi bat ipini ba, begiak estaltzeko, eta bota zuten labarretik bera itsasora, eta horrela hiltzen. Eta orduan, ba, ja, hor zerbait egin zuen krak, ziarri giren bihotzean, eta ba, urrundu egin zen erabat lenguzuen gandik, nola bat, gizartetik, gizartien gandik, tximinoek gero funtzio hori beteko dute askotan bere eleberrietan. Bi taldetan adira banatu berra ugaztunak bere nobeletan, alde batetik daude katua eta txakurra, ofizialki, ba, jendeari bat dute kokatu eroso familian eta etxean, integratu, harreman zentzuduna eraikita bat, baina ez dute lortzen, horrek egiten dute. Eta gero, ez talde batetik, tximinoa. Tximinoak egiten duena da, ba, lotzen denean, gizakiarekin, gizakia eramaten du bilakaera arraroetara, gizartetik bereiztera eta askotan eromenera. Hori da. Zerrei handik, ba, berroita mar urtera, horitzapena, dekorla urtzarok horitzapena, Igeldon eta bar, berroita mar urte barru itzuli egin zen. Eta Igeldoko funikularrak, zentzara eta hori dena, itxita zegoen, Ursula kaiola nordez ba komuna, komun zikin bat, eta ja etzegoen ez txitarik ez Bartolorik, eta hala ere ba, joan zen muitzara zubilora eta astoa bota zuten egura eta ordan sentitu zuen baten batek estartzen zizkiola zapi batekin begiak hor bizkaia suizidioaren ideia tortzen zaio aizak bestalde tipeko protagonistari gero badoa bide batetik Q diskotekarantz gara gertan nantzen eta horrako
hijo batek, deskapotable gorri batetik, oio egiten dio. Se circula por la acera de la izquierda, viejo. Naiz eta ez egon, ezkerreko espaloirik. Eta gona esaten du, ba, ja, nireak egin du, banoa, eta berme horan, doa, orza, gaztelu bat zeraz, pentsatzen du bere burua hiltzea, gaztelu bat. Bueno, ordan, ja, ikusten da, txikitan dik, ja, denboraren joana, eriotza, animaliak, dena, bueno, konfigurazio batean, sartu zaizkio eta horri gero irten bidea emango dio ba, bere engaiamenduetan eta bere eleberrietan eta bat zehartegi da, bueno, Euskal Abela Berriaren abiarazlea ez bakarrik otur teknikoen batik, baizik eta sartzen duelako ugaztuna eta tximino den baldiz, egin daiteke berra da Euskal Eleberriaren zoologia kondaira bat eta ba, etor burua izango litzateke ziardegiren tximinoa. Berrogeita amarreko amaraldian, irurogeikoan hasieran, irurogeikoan, irurogeita amarrekoan eta larrogeikoan nagusitzen dira ba, ugaztunak, beia, zatorrak, tigreak, eta bar, euskal eleberrietan. Gero, arkaitzkanok, larrogeita amaseian, beruna jaz, eleberriarekin, hasiera emango dio somorroen aroari, ja ez ugaztunak, ez eta somorroak, ez laguri gabeko, hileri gabeko animaliak, ordua zitzak eta kakalargoak, gabez somorroak, txingurriak, erleak, eta bete egiten dira Euskal Nobelak horrekin, eta gero, ba, Euskal Nobelak, da, kontua da, Euskal Eleberriaren historia animalia okien ez da, Darwinen bilakaeraren kontrakoa. Hau da, hasiera daude gizakiak, gero tximinoa, gero ugaztunak, gero atzera munduaz, eta orduan pentsa liteke, ba, igual, etorkizun batean, ba, igual, zorria dikuzko novela, bat betena ausitu, edo, edo bat, edo bat, zorrianeko nobelistu bat dut, baina, edo nola ere, ba, hori, zilarriken novela, animaliei daukienez oso polizemikoak dira Juan Palmar Irigoyen bezala dugu oso polizimikoak direla ere bai simiotik ez eta arrazoa da bat eta eta horregan ba, begiratuko du nundik nora izka bat egia esan, ba, ez da oso harritzekoa ez dakit zezenketak eta nundik nora iritsi gara ba, hori ez zezenketan ja, tortura zuzenean, ez? Baina adibidez gu xerra jaten dugu, eta eta ez daukagu sentibilatasuna oso garatua, baina ikustea kamioi hoietan, ez dakit, berreun behi danak pilatuta, marruka, babaz iltegira, ez dakit dakiten edo, ez? Baina zozerra raroa, bagagola, bari ez, gero, bibisekzioa. Ez? Guretzako botikak, botika oso eragindariak eta oso gustura hartzen ditugu, antinak entzeko eta bat, ba, lortu ditugu askotan, ba, animali bat biziri dago, irekitzen dugu eta esperimentuak egin ditugu erarekin biziri dago bitartean eta bueno, kontua da, ezakitu behar duen mina, impresionanta da. Kontua da, ideologikoki filosofiaren historiak esan duela, minarena ez dagoela ikarri. Animaliak mina sentitzen duen edo ez. Eta, ba hori, mendebaldeak ikusi du animalia askotan, bueno, ikusi du, alde batetik, animali guztiak eta bestetik gizakia, gailurrea. Animali guztiak daude gizakiaren zerbitzurako. Eta, adibidez, ez dakit, animalia gareta, animalia irrazionala, baina animalia, hau da, zen moderatu denetakoa, zaten zuen, ba, bueno, animalia dago kosmosean sartuta, baina oarkabean, eta gu arrazoimenari ezker, aldugu kosmosa ulertu. Gero, Santo Tomase, ez daten zuen, ba, animalia dela, jainkoaren sorkaria, baina gu egin dituela bere antzirudira.
Descartes esaten zuen animalia dela bere buruan mintzen duen makina bat, makina hontza. Descartes eta Malebranchekin azten daia hor kaina, ez? Animalien eta gizakien arteko bereizketa. Malebranche bere diskipulu bat zer eta kontatzen da apaizate, eta den batean han bueno, bertsio desberdina dauzka historio honen, ez? Baina Saint-Jacques kalean Sorbona ondoan Parisen zegoen eta lagunekin hizketan gai hauei buruz, eta ordan pasa zen txakurreme bat umedun eta egondoko ostikoa jo zion tripan txakurra alde duzen intzibika eta Malebranchek ikusten duzu da ez du ezer sentitzen, makina bada, ez dauka animari, animalik ez dut animari, da ez dakit txarto dagoen ordulari batek kirrinka egiten du bantzeko zerbait. Ez? Ordan, zezenak mina, ez dakit, ez dakit dute filosofo batzuk, hori da gure proiektzioa. Guk antzeko kasu batean, mina sentituko genuke, eta beraz, imaginatzen dugu zezenak ere mina sentituko duela, baina ez dago guinolako froan. Era berean, txarrei, gainbeste maite zuen, unamuno, ez dakit zuen, ez dakit, karramarro bat daukagu. Ezaten dugu ez dut, entzaten, baina auskalo, guk ezaki guziur, abian ari da errokarratuak egiten. Bede, adimenean, ez dago duen lago froga, nik ez duen urrutikasun hori garbi dago eta erabili izan da ba ideologikoki modu hori fanatikoan ezartzeko bereizketa bat alde batetik gizakia eta beste alde batetik animalia. Hoi garren mendean ere ez dakit bueno, Heideggerrek esaten zuen, animalia mundu bakoa da, eta gizakia da mundu eratzan. Edo Levinak esaten zuen, animalia muturra dauka, eta guk daukagu aurpegia. Demora ustean horrela, Hegel, animalia naturari dagokio, gu askatasuna. Kant, animalia erabili daiteke, edo zen gauza bezala. Aldiz, gizakia ezin daiteke erabili, zer da, helburu bat bere baitan. Eta beraz, eta edozein gizaki da, gizakirik importantena, baina edozein animali erabili dezakegu, ba, nahi gu moduan, eskubide osoz. Eta bar, orduan, eten gabe horrela, eta gero izten gara, ba, horrelako kontetara, ez dakit, han Zorroagan, panarantzaldi, kontatzen zigun, ba, erik Nistan, bazegoen poeta aleman judu anarkista bat, eta naziek garrapatu zuten 1933an, eta gainera bere Ravensbrücken edo eduki zuten sartuta konzentrazio esparruan, eta hor, ba, emakumeek aleman bati, mediku nazi batek, sartu zion experimentatzeko txinpantze baten hazia nahi izan zuen, haurdun gediko arazi, emakumea, txinpantzearen aziarekin eta emakume horrek bere burua zuen. Eta misa mau harrapatu zuten eta ez dakit esaten da gizakio gara animali errukitzu akarrak eta gerra duzen hartu zuten torturatu zuten ez dakit zenbat hilabetez nazkie misa mau kaiola batean zeukaten eta egun batean harrapatu zuten txinpantze bat eta sartu zuten kaiola pare pizkat egiteko, pentsatzen zuten ba ikusita, ez da dito dola eta nabaza, eta zikinkeria eta bar eraso imoziola poetari eta aldiz bestargatu egin zuen hasi zen zauriak miazkatzen eta bota zituen horrela errokizko zera, ez ordan gizontasuna eta jatorkasuna identifikatzea eta ez da piztia da eta ba, ez dakit, horrako kategoriak ere euskaraz hain zakonki errotua, ba, berra da berrikusi dira dugu dituzke ez da, hor da kontua da onartu bera, filosofian historian badagoela ere, beste korronte bat eskutuan askoz ere hobeto konektatzen duena zirarre egitekin eta horietako bat da Montaigne, beste bat Jeremy Bentham, gaur egun behar bada Peter Singer da ba, animalien eskubidei buruz ba, gehien pentsatu duena, bat, ez?
Animal Liberation bere liburua da testu konatalde bat, gaur egun Jerry Miguel Hanek esaten zuen, kontua ez da ia animaliek pentsatzen duten ala ez, baizik eta animaliek sentitzen duten ala ez, eta biztanka sentitzen duten, bera gintza. Ez bali baituzu horrela aurre justu kutre batzu, ba, ez dakit txirarra egiten zan, evidentea zen animali bat egiten zakit, egiten bat animali duzu, edo zen notatioli bat sufritzen duela, txakurra, katuak, zezenak, eta bat. Eta orduan, hori hartu behar da kontuan, ba, arauak ezartzeko orduan, eta gu gure burua kontrolatzeko orduan, eta distantzia egokia ezartzeko orduan animaliekin, ez? Orduan hori, Montaigne ere, dakit, bueno, ezin zuen jasan eta garai hartan nobleak ba eizan ibiltzen ziren eta bat bera ere bai batzutan baina orain bat erortzen zenean eta ba batzutan negar esaten zen ez zuen onartzen bereizketa hori animaliak eta gizakia beretzat ez dagoen genero diferentzial esaten zuen antza hundiagoa gondeiteke animali baten eta gizaki baten artean bi gizakien artean baino hori batzuk erabili izan dute beltzen aurka, esan ez, ba, hori beltzako zotzi minua direla, eh? Baina Montaignek ez dut uste hori gogoan eukiko zuenik. Dena dela, nasketa animali, gizakia animali bilakatzea, animalia gizaki bilakatzea, eta horrelako ez dago bereizketa garbirik generoen eta espezien artean, dena bilakatzen da, eta bere ustez egin behar dena da, ez bereizketa generiko abstraktu hori, baizik eta individuo singular aintza da. Bai, zezen partikularra, zinpantze konkretu hau, pertsona konkretu hau, eta ez beti etiketatu ez dakize generoren azpian, horrek, ez dara maen inora, en Montaignen ustez. Bera, keskatzen zuen kontu bate, Montaigne eta da, zergatik gizakia normalean asko zere hobeto pasatzen du ba, umea den esterozti ikusiz ba, animaliak euren artean borroka eta elkarri hitzen animaliak ondo pasatzen baino galdera hori egiten Montaigne eta hori berro da gira da hau da, historia azkartu estero berro da ba, onartu beharko da gizakien eta asko zere zirkuak eta ikustea animaliak sufritzen izan dela detenituagoa kontrakoa baino. Baina Elizabeth Montenek hauka hori historia bat animalien irudia gu gizaki ze irudi izan dugun filosofiko animali buruz eta bai, eta zer dugu paden, baina bueno a ber, Montaigne hori bera planteatzea eta erakustea bere errukia animalien gana da bat horret bera ukatzen du badagoenik horrelako jarrera orokor bat animalien elkarbitzaren aldekoa, edo zerbait gizakion aldetik. Gizakien artean ere beti egon da, ba, Pitagoras berak ematen du, ba, azoketan eta erosten zituela usioak eta arraina, baina libre usteko. Ez. Ordan, bueno, orangutanen uarteari buruz, hor daukazue novela, eta, bueno, ikuña, eta da, beretan, nik mundi ikastera zuen ideia, ez da gero, eta era, eta rigarria da, sasoi hartan, urte hartan, horrako zerbait didaztea, ez da, Joanes, eta Marinel bat, eta badoa duarte batera, ekaitz baten ondorioz, eta horrean ikusten ditu horrela tximoaide, gizaide batzuk, ez, orangutan batzuk, baina gizak esantziak, ibilera arraroarekin, eta horrean alde egiten dute. Joan ezeko zondo kontatzen ditu historia, normalea, bere herrian, giza herrian, baina horan gutanen uarteko, uarteari buruzko historia, jendeak ez dio sinisten. Horan, zientifiko batzuk erabakitzen dute joatea, uartea. Eta han, aurkitzen dute, ikusteko zer gertatzen den, ez? Horan gutana, gizakia zerra joa. Pentsate dute, ari izango dutela, rapatu, agian, gizakiaren eta tximinoaren arteko katebegi galdu. Antestu bat ikuste dute, euskaratu, eta orduan ezautzen dute garai batean iritsi zirela ara, bainel batzu
horak urtaren erasotu zietela, eta arduan deaurrari saldu zioten arima, eta bizirik editu ziren, baina deaurrak aurkatu ziren hori nazteko horak urtaren, eta nazte ziren. Eta arduan, horiek ziren, ez kate behi galdua, baizik eta horak urtaren, eta gizakien ondorengoa, oso enpresgarria, bai, zientzialari gintzat. Baina handik pizka batera zientzialariak ikusi duten hori nola orangutan bat botatzen duen hor mitin anpatu bat eta dizer beste orangutan batzuen kontra eta batzu badoa eta erre egiten dute ba, ere txabola eta pauso bat itzultzen dira lanera handik pizka batera atzuko zerbait gero agertzen da orangutan bat esanez ba, ez direla emeak lapurtu behar, orangutanen eskubideak errespetatu behar direla, aula babestu behar direla, hau da, tipo, Jesucristo orangutan bat. Ez dakit, pero hori da mazazpia. Baina hori ere hil egiten dute, orduan zientifikoek ikusten dute ze desastra den hori, eta ezten dira mozkortzen, erotzen, eta elkar hiltzen, eta bate bakarrik ies egiten du, badoa bueltan bere gizarri da, eta kontatzen die, errekidei histori gau, eta gura ere hil egiten du. Hora dago, ikuina, eta batean, eta mazaztian, eta gero, handik, eta temat urtera, ba, bueno, honen berri izan nuen, ba, Edu Lartzanguren, badauka, blog bat, Kismi izenekoa, eta hor, aztertzen du, ba, Jesukristoren eta Tziminoen arteko harremanak artean eta biologian eta aipatzen du ba, gaur egun badaude genen detektileak ez? Harvarden eta ba, Nick Patterson kontua da ba, gizakia eta tximpantzea bereizi izan direla uste baino askoz ere beranduago. Bereizketaren lehenengo aztarnak badaude igual orain dela 11 milioi urtekoa eta bat. Ba, gero, beste batzuk badaude orain dela 5,4 milioi urtekoa. Eta orduan ondorio posible bakarra da hibridazioa. Landaren artean espezie berria sortzen dira hibridazioaren ondorio. Eta animalien artean batzuen hain garbi eta kasu honek ba hori hau da tximpantzea eta gizakia ibili ziren larruako zen elkarrekin 4 milioi urtez eta esaten du Nick Patterson ez dakiguna da zein den hibridazio horren ondorio gaur egungo gizakiak ala gaur egungo tximpantzeak baina bietako bat bakarrik alda izan edo gu edo tximpantzea. Bueno, en fin, biologia, genetika, ez dakizet, eta, bueno, literaturaren bitartez horrelako arazoak ja aurre ikusi zituen, asko zede lehenago, txiarri, hori ere onartu bat zaio. Bueno, eta, bueno, ikusi barra, ze giro zegoen zazoi hartan euskal kultura, hori xerekin ez zuen, fizista. Kepa Altonagak atera du liburu bat etxepare medikoari buruz eta bat eta kontatzen du Donibane Lohizunen zelako izkamila esan zuten kalean behin batean polizik eta Lafite ze Lafite ikusten zitzaion Berson eta Berson krasionista zen ere bat baina evoluzionista hau da, jainkoak sortu zuen mundua eta gero espezieak bilakatu egin dira baina hori zezen krasionista fisista esaten zuen baina a ber, orduan, esaten zuen Lafiteri, baina zer nahi duzu ez da? Gu evoluzionatu duagoa garela Jesukristo baino? Ez gara, bera lehena gokoa da. Horrelako ez da bai da zeuskaten. Baina, bueno, kreazionismoa ez zuten zalantzan pintzen. Eta badatot, txilarrei, eta gok, eta esan duten gore, Darwin, eta ki, Darwinen, hau da, evoluzioa, ez dakit, inungo teoria zientifikorik ez du hainbeste daturik bere burua probatzeko. Eta
ezin da erantzun gaur egun, ez, evoluzionismoa. Eta Txiarregi, ba, onartu egin zuen. Eta orduan, bueno, ja, haustura, horixe eta hoien munduarekin itzela izan zen. Eta baita ere, beste kontuari buruz. Bueno, Txiarregi beti, bale, esan du, animaliak eta gu graduak daude desberdintasunean. Egia da, ba, daukagu desberdintasun bat, animaliko. Animali guztiek daukate ezaugarri bereziren bat. Errinozeroak nahiko nabarmena, eta guk ere bat. Txarren, behin batean esan duen, gu gara kultur gila. Hori gaur egun, ez da baidatzen dute. Kontua da nola definitzen duzun kultura. Eta gaur egun kultura batez ere definitzen da, ba hori, zeozer transmititzen denean ez genetikoki baizik eta sozial ordan daukagun kultura bat. Eta tximinoen artean, ba, kultura batzu, ba hori, transmititzen dira imitazioz, euren artean, hori esperientzak inguzte, esperimentuak horrela zoetan eta Afrikan ere bai, inguzte, eta igual, ba, gotxokiz betetako ontzien eman tximino eme bati eta erakutsi bati batekin irekitzen eta eraman ba, bere taldera. Eta orduan, handik pizka batera, talde osoa irekitzen du makintzuarekin, atetila eta gotxokia hartu. Beste talde bati erakusten diote, ba, eskua hartu eta ez dakitzen egiten, ez? Gauntzen da. Eta beste gauza bera, eta orduan, urrengo belaunaldietara horrela transmititzen da. Sozialki, eta hori kultura bat da, ere bai. Erramuña, baina kultura bat da, orduan. Kultura, gaur egun, ba, Franz de Waal eta beste batu gozatu dute, ezin dela erabili hori bereizteko gizakiak eta animaliak, ze animaliek ere badokate kultura. Mintzamena. Eta kontua ez. Eta batzidan edikon ba, baditu testu batzu ba, ematen du ba, mintzamena ematen duela garrantzi berezia hor desberdintasun horreta eta beste batzutan ba, kentzen dio garrantzi kontua da ba, berarentzat hori denboraren joan oso importanta da denbora eriotza mintzamena eta askatasuna ere bai. Eta hori garra da uztartu zuten existentzialismoaren bitartez irurogeiko amaraldian ba, Ricardo Arregi eta Txiarregi eta bat ez. Hau da, alda, aldira lau faktore hauek badu irudionen. Txiarregi badoa, ba, ez dakit baduta amazazpian, no? Amazazpian, no? Bilbon, batzar batera, oinez, Ibai Zabalen ertze. Eta hori, eta sortuko den batzarrera. Eta hori, guretzat, eta era, humano bat da, eta historikoa. Eta ere historikoa. Zer egiten du historikoa? Ze orain aldean daukagu tipo bat Ibai Ertzetik txango. Historiko egiten duena da, ba, berak proiektu bat daukala buruan, gerora begira. Ez? Funtzean Euskal Herri Euskal Duna. Baina etorkizuna du abiaguru giza denbora. Zera proiektuaren denbora. Gauza, gauzakiaren ardatza denboran da oraina. Eta zera agerpena, funtza. Eta landarena eta bizidunena, animaliena, genea, beraz, iragana. Gauza, oraina, biziduna, iragana, eta gizakia dora zabalitago gerorantz. Ez? Zer, karo, izan ziteken, bat, ziarregi, pasioan balegin, ba, tripako ondina, zeukalako, eta usiatu nahian da bar, ba, elitzaren bertare historikoa. Edo izango da ez, ero bat, amets berdina daukana, Euskal Herri dut bat, berorako,
hori ere litzateke historikoa izango zen, eroak ez dauka almenik gerorako proiektu hori noizbait orain adira ekartzeko. Bantzilarri bai, ze iragan bat dauka. Euskaraz ikasi du, jendea ezagutu du, guzti eginda, harremanak egin ditu, eta orduan, iraganak ematen dion gaitasun hori, noizbait orain, etorkizunerako proiektua besterik ez den hori, orainean mamintzeko, ba, horrek egiten du giza denbora, nabait, ez? Zer ematen digu almen hori askatasuna izan ditzateke, no? Neuri batean, ez? Askatasun. Giza askatasun. Eskati, zentzu horretan animalia gongo litzateke, nolabait, zena determinatuan neuri batean, eta gu ordeak gerora begira, aukera zabaloien gatik, ba, librea ginateke, biologiatik libre, neurri batean. Mintzamenak ematen dugu aukera hori mintzamena, claro, zuk gerora begira proiektuak egin, zuk geroan daukasuna da derrigorrez eriotza. Horra ja amaitzen dira proiektuak eta zera, den pein eta berriro esaten du, ez dagoela inungo jakinduria, ez dagoela giza jarduera zentzudunik, kontuan hartu gabe derrigorrez hil behar dugula, eta gehien maite, unkenda ere, derrigorrez hilko dugu. Hori goitik bera asumitu da dago. Baina horretaz gainera, hizkuntzak bera, esaten du zehazdei, gauzak hil egiten ditu. Esaten du, adimenak funtzionatzen du hilako gauzekin. Hau da, Zarion handiak, galdetzen du hitzen ondo ez da liburuan, urretzindorrak egatzez egin dezaken. Urretzindorra hitzak egan egin dezaken. Eta, ematen du erantzuna dela, zer, ez da, txitak, txilio egiten du, jan egiten du, muitu egiten da, baina txita hitzak ez. Hau da, gu, gauza, biziduna, edo zein, gauzaki, edo pertsona, edo bizidun, pasatzen dugunean hitzera eta bihurtzen dugunean soinu artikulatu baten esan nahi kausa hori hil egiten dugu, kentzen diogu bizita, beraz, iztegi hiler, ez? Iztegia dago hilakos betea zentzu horretan. Ez talde batetik, behin eta hori da zelbarratzen dut zerrei, ba, ez dagoela derrigorrezkoa harremanik hitzaren eta gauzaren artean. Hitzaren soinuaren eta gauzaren artean. Mai edo mesa edo table edo alta edo reñaka edo alizango nuke txutxurri edo nola izendatu, ez? Edo zer, zer dago derrigorrezkoa harremanik. Horrek ematen digu distantzia bat naturarekiko eta ematen digu askatasuna naturaren aurrean. Izendatzea naturako edo zer edo zein modutan. Horrek naturaren aurrean ematen dugu askatasuna eta orduan horri esker altitugu irakurri zenbait balorazio, adibidez, giza historia buruz, adibidez. Euskarak kausa naturaletatik egin du atzera. Ba, ez? Gizakion artean gaude, eta orduan kausa naturaliko ez dago. Gizakio badaukagu ekimena, eta beraz onartu beharko dugu atzera egin duela, ez dakit, imperialismoaren gati, ez dakit, hemen erabilelako bortizkeria ondi bat, herri baten eta hizkuntza baten kontra, igual gure utzikeria bat ikede bat, eta bat, ez, baina naturari leporatzea gizakontuen gainbera edo gorakadar ez du zentzonik. Beraz, guk egoera ustez naturalei aldiegu uko egin. Eta txiarrik hori egin zuen bere bizitzat eta bere protagonistek hori egiten dute. Hau da, pasziboki jasotzen duten egoera bati ukoa. Horrek abiarazten ditu bere novela guztiak azkeneko izan dezik. Hor, ba, egoera injustu bat dago, nola da, eta protagonistak izan du, ez dut onartzen, eta martzan ditzen.
gero etorko dira katastrofean jauan, baina bintzat, lintasun hori daukat ez. Eta kasu batzutan, bakutzu erdi satanikoa, ba, ez dakiko, ba, aingeroa zen Lucifer, eta berak esan zion jainkoari ez, zurikeri hau ez dut onartzen, eta banoa, eta ba, batzutan, pedule hartzako, edo, bai, ba, dute horrelako kutsu hori eskixuk ere bai, ez, zentu batean. Bueno, hor da, ikusiko dugu konfigurazio filosofiko hori nola agertzen den novela batutan. Ezak izor du den, zema demora dugun. Hor, novela, leturia, leturia den egukari eskutua, ba, hor, agertzen den ala, bai, gazte bat, eta da maitasun novela. Baina ez dira deskribatzen maitasunezko ekintza zehatzak, baizik eta ze gogobide erabiltzen duen maitemintzako gizon heterosexual batek. Ez? Hau leturia kokotraino dago lagun taldeaz eta badoa parke batera, zerubide, urmael badauka, txarri, bueno, ez da, la natura basatia, eta bla, ditzat bere nobeletan, ez da, bestaldetik en, bai, baina, da, gehiago, izan bat, ola, parketxo bat, txukuna, urmai batekin, bankoa, eta bar, ez? Hori, horre gehiago erakartzen du. Baten, ordan, ara joaten da, eta algo garen agertzen zaio, miren, bere txakurak entzintu eta maite mindu egiten da. Orduan, maite mintzean, bai, ditu, maite mintze kontu politoi, ez? Asi eran, ba, ez dakit, joan behar du iriko punta batera zeuseten bila, baina, buelta bat ematen du, ba, ikusteko ja kasualitatez agertzen den, balkoian niren eta horrelako gauzak oso maite minduta dago hasi. Eta pizkanaka nirenek usten dio ba, urbiltzen dira dana eta azkenean ba, lortzen duenean miren, badago hor momentu bat horrela pizkat ustakit kristi bat, ez? Lilurako egiten du mitenek. Eta orduan, gertatzen dena da, ba, lilurak egiten du elikatu ba, leturiak daukan irudia mirenena. Orduan, ikusten du eta irudi hori ba, indartu egiten da, badoa oera goxo gau ez eta egiten du mirenen irudia biziberritu eta indar guztia ematen dio bere idealari, mirenen idealari ez. Eta orduan, oso gaite bindu dut dago, badauka bere eskema mirenek izan behar duen arena oso arriskutsua da horregatik idealizatzea horren beste pertsona bat eta halako batean ikusten du miren beste gizon batekin zakit, o ez dakit, ondo pasatzen egai eta zaplazteko bat jotzen dugu eta orduan euskaldunak horako garen ez horren ondorioz eskondu egiten da orduan, eskontzak dakarrena da ba, leturia ja, nola bai, ez daukala jabekizun miren, aukera bat egitu aukera horrek ba, bastertu ditu beste bizi, ba, posibilitate asko eta orduan ba, lilura izaio itzan ze, bertan dauka egunero eta gainera direnen maite du leturia baina orduan, leturia gaizki sentitzen hasten da, amez gaizto batzuk dauzka, amez gaizto batean erdi hiltzen zaiatzen da eskorakala bat ez miren, eta duan alde egiten du Parizka, eta han horrela gogoeta sakon batzuk dauzka, eta pentsatzen du, bueno, ni mirenen esku ipiniko dut nere burua, nere herriaren esku ipiniko dut nere burua, bihotza ipiniko dut adimenaren gainetik, eta hori izango da horrelatzen dira, baina itzuli eta ordurako miren ja hil da dago.
Eta az, esan diteke, leturia dela hori tratu txar fiziko eta psikologiko egatik erbago da, dintzen duen lehenengo protagonista, novela bat. Eta orduan novela honetan demora biribila da editoreak hartzen du leturiaren egunkaria eta editoreak errepikatzen ditu leturiaren ekintzak eta ikus daiteke nolabait ba hori aldez edo moldez zilar egin ustez guztiok errepikatu behar dugula, ez? Gure bizitzan, distantzia gokia hartu hartu, eta da, aurrena, zeozerekin, pertsona bat, edo ideia bat, edo atzik, mugimendu bat horrela liburatu bat. Dena eman, ideia horri, baina horren jabe bihurtzen garenean, nolabait, aspertu egiten gara. Eta horren egin behar dugu, nolabait, realitatean edo irudimenean, hiri, eta gero, berriro, pizten da, liburagai berri bat. Eta horrela doa horrela bizitza. Zirkulu horretan. Lortu, lortutako azazpertu, baztertu, eta beste zerbait. Beste zerbaiten bila abiatu, ez da oso ikuspuntu baikorra, giza arrazaz. Baina oraindik nolabait, ez dakit, leturia da hori tema guztian absolutoak dira zaitu ez, natura, miren, gero miren eta gero, ba, herri jainkoa, badi, zorrako monkoizismoa, baina, bigarren novelan ja, Perurekin ja, norbai, inzaizkio jainko guztia, txinarra egin, ez dakit biografiko ki horrela doan ere bai, baina, bere bizitzak izentzua ematen ziona, lehena bar, ba, dezagertu egin da, eta orduan, jainko hain da eta Peru garbi ikusten du hori ez hasieratik. Bizitza dela pendulu bat ezin egona jota gaude zerbait nahi dugunean nahiak horrela funtzionatzen du. Nagusiena da ezereza. Ezereza da oinarria, ez? Orduan, ezerezaren nagusitasunetik iesi gure nahiak bilatzen du liburatu dezaten. Ordan, lindura zen gaituen hori lortu egiten dugunean, aspertu egiten gara. Ordan, gabe, edo urduri, eta urduritasuna pizten duguna lortzen dugunean, nazkatuta. Pendulu horretan, bizi gara. Eskixu ere, adibidez, ba, esaten du, ba, bueno, bera altzakoa da, baina antxon bizi da, eta Odari lehenkorotan matu ez dut ezer eta kontzatik pasatzen da eta jode, neskak eguzki hartzen buruz gora, ez? Eta urduri jartzen da eta gau ez puta, utza ditu, kau dio, baina ederrak zaude, ez dakit zer, eta azkenean esaten du, oka, oso urduri dago, baina gero barekeria ez dira jausten da, eta gero sentitzen du errua eta damua. Pendulu hori. Orduan, hortik ez dago ies egiterik. Eta horregatik, da, a ber, nola posible, zerrei oso kontzientea bat ima da, gure unibertsua oso ikaragarria ondia da, gu hemen ezkarrak zer, Marco Aurelio asko ere potentzuen, eta bintein eta berriro asko imarratzen du, gure, beraz, gure alegin politiko-linguistikoak eta bat, zaren, milioika urteko epera bini gogoa eta zer, zer da hori, eta zer, gure angustiatzoak eta bat, Sirius izarretik gure lurrera begira, batzen du bere drama guztia. Hala ere, oso kontziente izan arren, zerregi engaiatu egiten da, ba, gure erari, dena ematen dio euskarari, euskal herriari, eta bat, nola, zer gari? Ba, behar da hori, ba, pentsamenduaren gainetik dagoelako ba, ekintzara bultzatzen duen sentimendu. Ez? Oso kontzientea da, azken batean, ez duela zertarako balio, eta denok identziko gaituela ez zerezak, baina hala ere, alegintzen da. Ez dauka justifikazio razionali. Baina ez du egitea beste remedio. Hori da kontua.
Orduan, Peru lehartzakoan, ja, leturian, zegoen alde batetik, gizakia beste batetik animalia, eta orain, zidarrek dira, aldatu egin zaizkio dikotomia horiek, eta orduan, orain, bere arazoa izango da, anistasun. Anistasun. Eta ez du jakingo ondo eramaten hori bizitzaren tamaina normala eta bizitzak berez daukan ugaritasuna. Zentzu horretan, Peru da burbat, ba, delitu tremenza izango dago bezala, da, gainera etortzen zaizkio samalda, demora guztia. Tribuak, maraguntak, eta hori, moskoraz hori, delitu tremenza batenean, amets gaizto hori izaten dute ez, elefante talde bat gainera nortzen zain, eta zer, zer ba antzeko zerbait. Ezin dio aurre egin ugaritasunaren erasoan. Eta zer horretan ari da esaten, jode, zer kaka, astea. Zer ratik ez dugu astea, igarro kolpe bakar batez, ez, orduz ordu, egunez egun, edo belarra mendian, txikitan kolpe handia hartu duen konturatu nintzenean, ez dela, adatza, eta gero lurra, ez, belarrak, banan-banan, edo zen azka, ideak, gizakien ideak, eta bat, ez, laruaren gamean, horrek urduri jartzen du, eta orain, ba, Martinek irakurriko du, Euskal Literatura historiako pasarte zidaragarien dago. Batekin itzikin nuen, bere buruaren garrot izinantzea agirian zuen. Eta elkarrekin agirikin egin bertago zetarren burua, eta neure aurre aurrean nuen. Nik haren erakia ikusten duen, troskazko pitzar borobila zirudien, arrosa kolorea, eta puntu batzutan ikitu, eta bapatean nazka mazidea. Troska hura berosko zegoela pentsatu nuen, eta ukitzen nuela burrela duri, keinu bat atera zitzen zipru. Alimani soil baten buruan ikusan, egun batzuez, hori segitu zitzaidan buruaren kopeta. Batean agarrak zituela ikusten nuen, deizugarrizko gora galea eman zidan. Beste batzutan, kapi bat, eta kopeta dizkiratxua agertzen zitzaioela somortu bezein dastera nolako gora galea. Kalparrik ez kopetan, itxusia benetan. Bepuruak ere alaxe ikusten dituen, hile gorriaren antzera. Bat banaka ikusten dituen garruan, bat, bi, hiru, lau, hile aski ziren, baina denak elkarren manduan. Belarri batean ere, umetan, alaxe ikusi dituen belarraleak, eta haien artean lurpuzkak egartzen zirela horretzen ez. Eta ez, ez eta txipen handia nabarik nuen, ikuste izenik mendia berde zela guztiz, eta alako zerbait zen ura ere, etzen hilea hile asko baizik, eta kondagarri, etzen goren alegia adatxik edo mototxik, hile edo bilo aleak ziren. Alimaria soia zen gizona, hortaz hile asko ez, baina hile ikusi duena. Eta bere akadetan, korpegia eta kaskoa ditu iguin garrietak. Zergatik ez dugu beraz gizarra handitzera uzten, ube ginuke gure alimari narrutasuna bitin bat bederen estaltzetik. Vale. Humore arraroa doka, Peru erotzen ari da, bizkanaka, batean azten da izakiak iruditzen zizkio kanguru utzak eta horre erdian kaoie baina zintzidik eta bat kanera dintzen eta pare algarak azten da zolorez eta orduan berak erabakitzen du lagoan katan aztea eta zieran ekatzen da baina gero eta maizago dintzen da zieran etxean bakarrik lagoan katan gero kalean ere, bai. Buda, Sakiamunirekin, azterra horra telepatiazko harreman batzutan, berak pentsatzen du, egin barduela goiti bera, desiluratu bere burua, baina, egun batean eta bankatan dagoenean, entzuten du Budaren ahotza, eta esaten dio, hori ez dut bidea, hori ez aiz aberetuko, hori obitekoa aberetuz, hi ez aizena aberetuko duk, eta ez besterik, gizonaren esteusaren deia bete behar du, horra bidea. Hau da, gero eta okera doa, da, jainko zurtza, jainko ahitza du, baina ez daki neurri hartzen giza tamaina normali, anistasunari,
nolabait pentsatzea bagin bada desberdina berdintzea loturak esatzeko sujetua eta predikatua, ez? Zuhurtzia hori da, eta aldiz peruri elementuek ies egiten diote eta ez da kapaza lontzeko pentsamenduan edo esaldian ezer. Ordan azkenean alusionatzen azten da Lorenen bentzioa dago eta orduan ba lokamuz bat dauka hor oian ate batean dauka horma eta bestean itxasoa eta hor lotuta dago eta urbiltzen zizkio ehun izaki erdi tximino erdi hartz, hau da, erdi Bartolo, erdi Ursula igeldokoak parrez eta azten da ohea, bueno, kentzen dute erauzten dute negatik eta itxasora bate, bera, konturatzen da nola bai amezka izto batean dagoela eta orduan bilatzen du eta bere burua jipoitzen du, odolazten da oiuka etortzen da Loren pentsioko jabea eta horrengo egunean balde egin behar du, Loren egarrez egiten da, zehaz komente zuen eta orduan ja horrengo egunetan badoa bere burua itzera, baina alusinazioa gara batu dauzka berriro mudarekin eta bere burua itzera danean atxilotu egiten dute eta eramat dute eroetxera eta han idazten du peru behar autobiografia gordin. Orduan, hau da, izaz, bestanetik batera, ba, tximinoa gehien nabarmentzen duen novela. Elsa Xeren, ba, han, nire zuen, leukikan, eta